gaituena, banatzen gaituena baino garrantzitsuagoa delako. Hori izen da, kasei buelta materakoan biztaratu den leloa. Eta hain zuzen ere, ardatz horren inguruan jardun dugu bueltaka Elgoibarko izarrak 50 urteotan. Hori izan da, elkarte atente mantendu duen bizkarrezurra. Euskaldunok batzen gaituenaren alde jardun dugu lanean, banatzen gaituena hurrengo baterako lagata. Herri moduan, iraun ala ez da jokoan daukaguna. Eta horrek, kolore diferentetako euskaldunak bat egitera derrigortzen gaitu. Euskarak egiten gaitu euskaldun. Eta euskara da munduko beste herrietatik bereizten gaituena. Jarri dezagun beraz, euskaldunon herria osatzeko helburua ezberdintasun guztien gainetik. Eta Imanolek esan duen moduan, hori lortzen dugunean izango dugu astirik eta aukerarik bakoitzak bere bidezidorra hartzeko. Baina beti euskaratik abiatuta. Badaukagu elkarteko sortzaile eta lehendakariontzat azken sorpresatxo bat. Bazkide batek duela gutxi izan zigun moduan, Elgoibar bestelakoa litzateke Elgoibarko izarrari gabe. Elgoibar diferentea litzateke duela 50 urte Elgoibarko izarra sortu espalitz. Zer pentsatu eman zigun horrek? Imaginatzen duzue Elgoibar ikastolari gabe? Edo aritz dantza talderik gabe, edo azken 20 urteak barrenik gabe, edo atxutxe amaikari gabe? Elgoibarko bizitzako parte dira proiektu horiek denak. Baina ez dira lurretik sortu, ez dira zerutik jausi. Jende baten lanari esker dira herri honetako parte. Elkarte baten lanari eta ekimenari esker dira gureak. Zuei eta zuen inguruan egon diren guztiei esker aldatu da inbeste euskararen eta euskaldunon egoera Elgoibarren. Eta zuei denoi eskaini nahi dizuegu orain ikusiko dugun zuei esker bideoa.